Kontuen ganberak etxeko eta merkataritzako hondakinen kudeaketa aztertu du. Kudeaketa hori udal eskumena da eta 16 mankomunitateren eta hondakinen partzuergoaren esku dago. Hondakin mota horretatik 282.000 tona biltzen dira urtero, hau da, 427 kilo biztanleko. Gaikako bilketa 129 da, oraindik 161 nahastutako hondakinak dira. Hondakin motari dagokionez, hondar frakzioa da garrantzitsuena, 153rekin, papera, kartoia eta ontziak 118 dira, organikoa 115. Tamaina handikoak 108 eta beira 106. Nafarroko hondakinen planak 2008ko hondakinen murrizketa aurreikusia zuen. Helburua ez da bete, are gehiago, azken urteetan hondakin kopurua handitu eginda zertxobait. Hondakinak hobeki kudeatzeko bestelako helburuak zeuden, mankomunitate gehienek bete egin dituzte helburu hoiek. Ez ordea bi handienek, Iruñerrikoak eta Erriberakoak. Iruñerrikoak ezbaitu betetzen isurketei buruzko Europako araudia, hondar frakzioa guztia zabortegian uzten baitu aldez aurreko tratamendurik gabe. Mankomunitatek kobratzen dituzten tasak ez dira ezartzen oro har familia bakoitzak sortzen dituen hondakinen arabera. Horrek ez du sustatzen hondakinen murrizketa eta ez dator bat funtsezko printzipio batekin, kutsatzen duenak ordaindu egiten du. Nafarroko gobernuak kudeatzen duen hondakin funts bat dago, hondakinak ezabatzeko eta errausteko zergatik dator eta isunetatik ere. Funts hori hondakinen kudeak eta hobetzeko erabili behar da. Hala ere, azken 4 urteotan bildutako 14 milioitatik 2,5 besterik ez dira inbertitu. Kontuen ganberak etxeko eta merkataritzako hondakinen kudeak eta hobetzea eskatzen du. Hondakinei buruzko foru legean jada aurre ikusita dagoen erakunde publiko bat sortzea proposatzen du. Helburua da mankomunitate guztiak batu eta instalazio sare bat egitea. Txostenak azkenik gomendio bat azpimarratzen du. Administrazioek biztanleriaren kontzientziazioa bultzatu behar dutela, 2 mezu nagusirekin. Hondakinen sorrera murriztu egin behar da eta birziklatzeari buruzko arauak bete.